Bilboan daukan egoitzaren aurrean elkartu gara salatzeko Urkulluk egin nahi duen pertsonen aurkako politika. Politika horren adierazle dira Jaurlaritzaren aurrekontuak antisozialak berpizte ekonomikoa lortzeko arloetan murrizketetan oinarritzen direnak. Egoera larrian bizi gara eta egoeraren aurrean Urkullu erabaki du gizarte politiketan eta enplegu politiketan 26% murrizketa egitea. Urkulluk nahi du euskal gizartea langabezi gehiagora, atzeraldi ekonomiko handiago batera kondenatu. Gazteen etorkizuna ere beltz jartzen du. Proposatu duen gauza bakarra enplegu plana da. Eragileekin, sindikatuekin, alderdi politikoekin, gazte elkarteekin, inorekin adostu ez duen enplegu plana. Marketing hutsala, aurrekontuek duten gabeziak estaltzeko, ezintasunaren seinale. Euskal Herria Bilduk Urkulluri esan nahi dio enplegu plana eraginkorrena langileak dituzten lanpostuak mantentzea dela. Lanpostuak mantendu.